Albacete, Ciudad Real, Cuenca, Guadalajara, Zamora, León, A Coruña, Martutene eta Herrera de la Mancha. Sarri kontatutako narrazio batean bezala, zapi gorriak zerua du estaltzen. Mapak eta testuliburuak, restopetako kafetxarrak eta peajeak. Marrantzinek mapetan, Ebro, Duero, Tajo, Guadiana, marra zuriak asfaltoan, soinu dorak ertzetan, zortzi ordu terdiko bidaiak, lokartu ezaitzan. Próxima salida, Puerto de Santa María. Izan gara rafiazko koltsadun maitaleak bile pintera bidean, Mont de Marsan, Fen, Larmezan, Garona, Loira, mapetan iltzatutako memoriak eta memoria mapeatuak. Gidatzen ikasi orduko eraman gintuzten frantziar estatuko geografian barna. Espetxean izena daramate frantziar herriek. Dispertsuaren ankeraren neurria, ez dira 1250 kilometro soilik. Geografia ilogikoak dira. Preso bizi gintezke edo erdi libre. Mantente a la derecha y en la rotonda dirígete hacia la segunda salida. Centro penitenciario de Fleury-Mérogoz. Echaron que la eta atz markak. Bonjour madame, documentación s'il vous plaît. Merci, attendez votre tour. Legiaren alterra ez da justiziaren neurean gabitzen. Isolamendua. Espetxealdiak berak nahikoa isolatuko eta bananduko ez balintu bezala. 18 graduko hotza ezurretaraino sartua. Patiotik ikus daitekeen zeru zatien kuadratuak itxutu eta burdinazko ateen hotsak gor utzi nahi gintuenekoa. Preso egondenaren gogoa kartzelara itzultzen omen da beti. Itzuli nahi ez eta arasi. Espetxeak txiki egiteraino bilintzen du norbera eta eromenaren atariko milaka argazki. Mapek lur gainean dagoenaren berri ematen digute. Ez dago hondartzarik Madrilgo abenidetako adokinen azpian. Heriotzaren beldur bizitzea mila aldiz hiltzea bada. Heriotzari beldurra galtzea ez da beti bizirik gaudenaren sinonimo. Ikararen ordena zahar eta berriak estatuaren eskoldetan. Mapa propioak sortzera kondenatu ontzat. Elkartasuna ez da 40 minutuan kabitzen. Ez da lokutorio blindatuan. Etxeko usaina mantendezaten goitik behera perfumaturiko izaretan. Biziten antolaketetan. Ama, urrengoan, anaia izkutuan atera eta ekarriko dugu kotxean etxera? Negurako amonak jositako galtzerri eta txanoetan. Konpartituriko bidaietan. Gutun azal bortxatuetan. Errautzen gazteluan subertzigo diren bezalkada eta musuetan. Geografia ilogikoei, logikaren bat ematen saiatu izan garenetan. Ulertzen ez dituzten mapetan. Bada garaia, ire indarraren beharra dinagu. Atorretxera,